Kaixo, gaurko mintzagaia hauxe izango da. Zer da datu pertsonal bat? Gai hori jorratuko dugu bideo honetan. Argi eta zehatz azalduko dugu datu pertsonala zer den eta zer kategoria dauden. Adibide eta ideia nagusi batzuk ere emango ditugu. Prest? Datu pertsonala, pertsona fisiko identifikatu edo identifikagarri bati buruzko edozein informazioa da. Objektiboa izan nahi subjektiboa, egiazkoa, nahi gezurrezkoa, sekretua nahiz publikoa. Datu batzuk erraz ikusten da pertsonalak direla. Argiro pertsona bati dagozkiolako, izena, deiturak, nana, posta elektronikoa, telefonoa, helbidea eta bar. Beste batzuk berriz, ez dago hain bistan pertsonalak direnik, baina hala dira. Adibidez, pertsona bat identifikatzeko balio duen edozein gako online duen portaerari antzemateko, hots, kukiak, IP helbideak edo gailu mugikorren identifikatzaileak. Garrantzitsua da informazio bat pertsonala den ala ez epaitzen jakitea. Datu pertsonala bada, neurriak hartu behar baititugu ura eskuratu edo erabiltzeko. Hainbat kategoriatako datu pertsonalak aurkituko ditugu. Ikus ditzagun adibide batzuk. Barne datutzat hartzen dira ezagutzen eta sinesmen, eta zaletasunen gaineko informazioa eta autentifikazio datuak. Historia pertsonalaren gaineko informazioa datu historikoen kategorian sartuta dago. Kontuak, ondare pertsonala eta transakzioak finantza datuak dira. Kanpoko datuak hauek dira. Identifikazio datuak, etnikoak, sexualak, portaerari buruzkoak, demografikoak, hezkuntzakoak, medikoak eta osasunekoak eta ezaugarri fisikoak. Datu sozialen kategorian honako hauek sartzen dira. Datu profesionalak, penalak, bizitza publikokoak, familiakoak, sare sozialekoak eta komunikaziokoak. Azkenik, tracking datuen kategorian sartzen dira erabiltzen dugun gailuari dagozkionak, harremanetakoak eta lokalizatzekoak. Datu hauetako batzuei araudiak babes berezia ematen die, eragin handia izaten dutelako pertsonen bizitzan. Arraza edo etnia jatorria, iritzi politikoak, sinesmen erlijioso edo filosofikoak, afiliazio sindikala, osasun eta sexu bizitzaren gaineko datuak, sexu orientazioari buruzkoak, datu genetiko edo biometrikoak. Bukatzeko, orain arte ikasitakoa ideia nagusi batzuen bidez labur bilduko dugu. Datu bat pertsonaltzat hartzeko hiru gauza behar dira. Informazio edo datu bat egotea, datu hori pertsona batekin loturik egotea, eta pertsona hori identifikaturik egotea edo identifikagarria izatea. Datu anonimizatuak, hau da, pertsona bat identifikatzeko inolaz balio ez dutenak, ez dira datu pertsonalak. Datu pertsonalekin lan egiten baduzu, zilegi duzu datuok bildu, landu eta erabiltzea, baina beti ere datu babeserako arauek agintzen dutena betetzen baduzu. Ez ahaztu, datu pertsonalen titularrak dira datu horien jabe. Espero dugu eman dizugun informazio hau argia izatea eta egunerokotasunean erabiltzea. Mila esker. Eta gogoan izan, datu baten atzean, zu bezalako pertsona batago.